baten bat ez da konturatu, mesedez, zabaldu begiak, belarriak, ikusi eta konturatuko zara. Nik gorantzeak bidali nahi dizkiot, nok ez du ezagutzen Joserra Gartzia Euskal Herriak? A ber, altxa dezala eskua, ezagutzen ez duenak. Ba, guztiok ezagutzen dugu, ba, ali, gozokia berak eskaini nahi dizuelako gure bitartez. Gozokia badakizue, gaua ondo bukatu edo hasteko. Zuretzako gaua hasten baldin bada ere gozokia aproposa da. Joserra Gartzia, euskal idazle, kazetari, irakasle, artista, Lerit Bi abesti famatuaren bertsioa eskaintzen dizue, eta gu bagoaz. Eutxi goiari, gabon. Bora ezean baldin banago, amago oso datorkin, itzurrez mintzo ez etxi. Cheese.